Hirugarren sektore sozialan Euskadin garrantzia handia du, gizarte zerbitzuetan bere papela ezinbestekoa da. Ze beraiek, rekurso publikoak eskaintzen dituzte, responsabilitate publikoa dituztenak, baina garrantzitsuena da nola eskaintzen dituzten, ez? Erabiltzaileen partaidetzarekin, erabiltzaileen beharrak kontutan harturik, eta hori da Euskadi nahi ditugun gizarte sozialak. Beraz, gure asmoa da hirugarren sektore hau bultzatzea eta beraien beharren alboan egotea eta ahal den neurrian beraiekin aurrera pausoak ematea. Gaur egun esku tartean ditugu proiektu politiak eta garrantzitsuak Euskadirentzat, bai hirugarren sektore sozialarentzat eta baita ere Jaurlaritzarentzat. Eta beste administrazio publikoentzat ere bai. Eta esango nuke, hor dakagula estrategia bat aurrera eraman behar duguna danon artean, ekintza batzu ditugu diseinatuta eta horiek benetan arduraz eraman behar dira aurrera, eta gero baita ere dekretu bat daukagu, kontzertu sozialaren dekretua, aurrenengo borradorea eginda daukagu eta hor lantzen ari gea, eta espero dut, hemendikan denbora gutxira, hori ere lorpen bat izatea, danon artean adostutako dekretu bat izatea, azken finean danon onerako izango delako.